zuzenean hobetu eta sendotu eginda. Datuak horrela dirazten dute. Herritarrei harreta emateko eusko jaularitzak duen zerbitzuak ia sortziru mila eskabideri erantzuten diegurtero. Keska gairik nagusienak hiru arlokoak dira, etxe bizitza, eskuntza eta familia. Erritarren erantzun positibo hau hainbat faktoreetan oinarrituta dago, herri administrazioako langileek kalitatezko zerbitzu baten aldeko konpromisua eta zerbitzu beran izandako hobekuntzak esaterako martxan jarritako bulego virtualak. Zuzenean zerbitzua sendotu dugu, baina Bai, baina ez gara hor geratuko. Alegin hori eginda, herritarren premietara egokitutako harreta eskaini al izango dugu eta beste aukera batzuk ere bai informazio eskaerak eta izapideak egiteko aurrez aurrekoak ez diren beste kanal batzuk emanda. Nabarmentzeko modukoa da batez besteko itxaronaldia labortu egin dela, eren batean, hogei minututik 2000 eta zein 6 minutu tardira pasatu baikara azken urtean.